etortzatikan, aurkezpenekin hasiko gara, bea Olatz de Miguel da, gurasoskidea, ez da horreleko aldia etorri dana honea, behin kontu sama naiz kanpaina aurkeztu genunean, egontzan hemen. Bularra ematen zuten ama batzuek egin zuten ikerketa bat aztertzeko dioxinen eta beste toxikoen evoluzioa, ikerketa baten barruan parte hartu zuten, eta baita ere bizilaguna da Zubietakoa justo arraiakilak agertu ziren lekutik oso gertukoa. Zubietako erraustegia, zaintzako epaitegiko, Juzgado de Guardia Espainolez esango genukena, gaia izatera iragan da jada. Gipuzkoako fiskaltzak Guardiako epaitegiari eskatu dio ustezko prebarikazioagatik funtzionario publiko baten jarduera ikertzeko. Izan ere, gurasosek lurrazpira filtratu den kutsaduraren jatorrian egon zitekeen trainatze instalazio klandestino batekin lotutako zenbait gertakararen berri eman dio Gipuzkoako fiskalari eta Gipuzkoako fiskaltzak Guardiako edo zaintzako epaitegiari zera eskatu dio. Bidera dezala dagokion epaitegira erraustegiaren funtzionamenduarekin lotutako zenbait inspekzio lanen ikerketa. Fiskal honen ustez, baliteke ikuskapenak egin zituen teknikariak baimendu gabeko instalazio honen aurrean ez ikusiarena egin izana. Eta fiskalaren ustez ere, salaketatik eta aurkeztutako dokumentaziotikan ondorioztatu daiteke, eta fiskalak berak aztertu du jada bere dekretuan adierazten duen moduan, zantzu horien arabera, egitate hauek delitu baten ezaugarriak dituztela eta zigor kodearen 329.1 artikuluan tipifikatuta eta zigortuta daudela. Drenatze instalazio klandestino hori, baimenik gabeko obrei hala deitzen zaie doktrina administratiboan, oso agerikoa zen begi hutsez. Izan ere, nahi eta ez, ohartarazi behar izan zen, ingurumen ikuskatzaileak instalazioetan bertan egin zituen ikuskapenetan. Deskribatutako eginbide horiek guztiek erraustegiaren lurzoruan eta lurpeko uretan zein Arkaitzarreka errekan, Donostia eta Usurbil herrien parean, aurkitutako azken aztarnak kutsatzaileetan dute jatorria. Berria egunkariak irailaren 17ko edizioan filtrazio kutsatzailearen balizko jatorriari buruzko alerta jarri zuen informazio bat argitaratu zuen, eta egunkariaren informazioan eta ikerketa propioetan oinarrituta gurasosek dekretu hau, fiskaltzako dekretu hau, eragin duen ikerketa eskaera igorri dio Gipuzkoako fiskaltzari. Hori horrela, gurasosen aldetikan gizarte mobilizaziorako gaitasuna berriro aktibatuko dela iragartzen dugu, oso nabariak eta larriak direlako erraustegiaren funtzionamenduan gertatzen ari direnak. Zentzu horretan eta abiapuntu gisa, gaur horretan hitzaldi bat izango da Usurbilgo Zutegi Aretoan, arratsaldeko 7:00 eta bertan CSIC edo Zientzia eta Ikerketen Kontseilu Gorena, Zientzia Berrikuntza Ministerioa txikituta, estatuko agentzia bada. Estatuko CSIC-eko kide hori batek, Fernando Palaciosek, hitzaldi hori emango du.